Araia! Altza hoetik! Berandu iritsiko zara berriz ere ikastolara! Ze, gure dirua ekarriko zenuen. Ezta? Violentzia bazura bide bakarra? Fantasia. Frikia! Errapatu! Araia Agirre naiz. 16 urte ditut eta nire bizitza batzuetan aztergarria da. Baina azkeneko hilabetetan denetarik pasa da. Ez alduzu indar mistikoa nabaritu. Arkaden indarra! Arkaden zer? Araia Agirre, hurrengo pausoak hilala bizikoak izango dira zure tortzenerako. Por cierto, zure benetako izena? Zuretzat. Arkaden jauna izango naiz. Entzun ondo zein diren zure botereak pizteko hitzak. Power up! Power up! Power up! Power up! Araia? Aizu, begiren horik ezin ikastolako mutil guapoena da. Esaltzegoen Julian hemendik? Zebilen bai. Ateratzeko eskatuko diot. Ze? Bai, baby. Bueno, orain zer. Nire boterekin ondo pasatzera eta bizitzaz gozatzera ez? Luxua. Ez, erraza dena edonor egin dezake. Orain, zure entrenamendua hasiko da. Araia Agirre. Hau? Baliatutako Hau? bizitza Hau? osorako. Gaming polizia! Hilabete bat baneatuta, trampa minimo bat egitegatik. Zure atzetik ibili nahi Araia. Zuk botere batzuk dauzkaz. Ulertzen ez dituzu botere batzuk. Laguntzarik behar duzu? Non daude makina guztiak? Lokala erosi dut. Kantziri. Kura. Ama, zuzara. Lasai, deskantzatu maitia. Ia 10 ordu lotan, sukarrarengatik izango da. Ze amets gaiztoa. Superbotereak nituela amestu dut. Eta borrokatzen nintzen, eta zuek banandu egiten zinetzen. Ba orain seguru zaude berriro, zure jaunaren zaintzapean. Jauna? Zu? Zu? Ni zer, txiki? Jode, ze amets gaiztoa raroa. Ondo, txiki. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, bizitzan gainbera, joan oreka, erronka berriak. Bizitzan gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Aidenok, tinko! Hartu atxeden. Ostadar kapitainarentzat eta biontzat, 2017an almohadatxoen muinan hasitako kanpainaren azken guda izango da. Bigotetxo sargentua eta adar zuri ere gurekin dira. Gaur ez dugu brokolia jango operazioagatik oso ezagunak. Ausartak eta bizkorrak gara, bai. Baina orain, zehaztasuna behar dugu. Gure komandantea, Arkaden jauna, martxoaren 20an desagertu zen, ordu 2etan. Aurkitu nahi badugu, ideia berriak behar ditugu, eta oraintxe behar ditugu. Ulertu duzu, Andrea, bai, Andrea! Komunikazioa, jasotako azken informazioa,
Ideiarik ez, Andrea. Rastreatzaileak, zer dio GPS-ak? Hemendik ez dut ikusten. Bahitzaileak harremanetan jarri dira? Ezin izan ditut deiak erantzun, Andrea. Eta zergatik ez, soldadu? Ez daukat besorik, Andrea. Garuna kotoiz beteta dukazu ala. Ja, badakit. Araia! Berandu iritsiko zara! Jope! Ikusten zergatik bukatu zen gure artekoa? Aizu, ez duzu Josu arraro ikusi? Bai, erretiro espiritualtik guztiz berrituta etorri da. Eskerrak gara iziristen ikasi duzula, Bai, gutxi iraun dio puntualitateak. Ai, beira utzi. Hor dator Julian! Josu, eta aurpegi hori, ematen du mago bat ikusi duzula. Ez, ke ba. Ez zera! Begira zer ireki duten. Trumoi deitzen da. Promozioa egiteko fitxatu naute. Kontzertuak egongo dira, emanaldiak, eta arroi jolasak eta beste movida asko. Oso itxura ona. Orduan joango gara, negatik perfecto, apuntatzen naz. Eta guk bakarrik joan nahiko bagenu? Baina ez. Josu, zuere esatoz, ezta? Baietz, Josu, ondo pasatuko duzu? Ez, nik uste dut zerbait egin behar dudala. Baina jo, tio, ze arraroz dauden. Seguro ez duzula etorri nahi? Ondo pentsatu, champion. Ez, mi esker, gainera berandu iritsiko naiz. Berandu nora? Ai, nik ere joan berra daukat. Ebandona zoa zein jakin daiteke? Norbaitekin geratu naiz. Nire osabarekin. Venga, agur. Sautxo frikia. Uste du munduko azkarrena dela. Joango gara bere bilan. Julianek ez dibutzeko. Orduan ez dugu zer egingo? Julian txikitatik ezagutzen dut. Sautxo frikiak ez daki ondo non sartu den. Eta orain zer egiten dugu. Beste sautxo batzuk bilatuko ditugu. Ei, gazte! Amaiketakoko dirua. Bilaketa astera doa. Sekretua dauka gordeza Lagunekin batera Arkaderen molderak ezagutuko ditu Agian kartelak begiratzeari utzi beharko nioke eta zuzenean galdetzera sartu. Gizon hau ikusi duzu? Moda beste modu batera ulertzen du. Beti izketan eta izketan eta izketan eta izketan dago. Denbora guztien hitz egiten du. Akaso ez dago burutik oso sano. Seko jota dago. Alferrik da. Lurrak irentzi du. Toki bakarra geratzen zait begiratzeko. Simulazioa azten. 3, 2, 1. Ongi etorri, zure laguntzaile virtualak gara. Zertan jokatu nahi duzu gaur? Zertara jokatu nahi dudan gaur? Gure joko guztien katalogo zabaletik aukeratu dezakezu. Akziozkoak, RPG, puzzleak, beldurrezkoak, hash and slash, survival, shooters. estilo. Shooter! Ai, ez, liatuko nauzue. Lagun baten bilan abil. Ez dago gure katalogoan. Agian lagun jokoari buruz ari zara? Ez, jauna izena du, eta jauna izena du. Ez dago gure katalogoan. Agian zezen zuzkoa jokoari buruz ari zara?
Ez dut jokorik nahi. Gizon hau ikusi duzuen jakin nahi dut. Gizon hau ikusi duzuen jakin nahi dut. Ez dago gure katalogoan. Denboraren gizona aukeratu nahi duzu? Bai, gure katalogoan dago. Jokatu nahi duzu? Jope! Mezua kargatzen. Lagondo!